Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusiko ditugu bi zuzenen arteko kokapen erlatiboak planoan. Bi zuzen egon daitezke paraleloak, bat datoz, oda bat bestearen gainean, edo ebakitzaileak izan daitezke, bai? Orduan, lehenengo gauza egin behar duguna da, beti, bi zuzen aztertzen ari garenean, bi zuzen horien ekuazio esplizituak ateratzea, bai? Ekuazio esplizituak atera behar ditugu. Beraien maldak konparatzeko eta jatorriko ordenatua zein den jakiteko, bai? Horren arabera esango dugu paraleloak, bat datoz edo ebakitzaileak diren, bai? Orduan, hemen daukazute adibide bat, bi zuzenekin, R eta S zuzenak, bai? Hemen eman dugu zuzena adierazpen parametrikoaren bitartez, eta hemen ekuazio orokorraren bitartez edo implizituaren bitartez, bai? Orduan, bi zuzen hauetatik aterako ditugu beti bere ekuazio esplizituak, bai? Kasu honetan, parametrikoa daukagunez hemen, beti esan dugu zuzen batean daukagu puntu bat eta vektore bat, beraz. Hemen atera dezakegu puntua dela bat puntua, eta hemen daukagu vektori gidatzailea, bai? -bi bat. -bi bat baldin bada vektore gidatzailea, bere malda izango da bat zati -bi. Bai? Honekin ja egin dezakegu puntu malda ekuazioa. Gogoratu puntu malda ekuazioa zer zan, bai? I keni azpi 0 berdin malda bider isa keni zazpi 0. Ordezkatzen ditugu datuak, -bat zati bi hemen malda da. Puntua baldin bada bat, jarri behar dugu hemen -isa 0 beraz -bat, kontrakoa, eta I0 parametroa da bat, kontrakoa -bat. Bai? Hau da, puntu malda ekuazioa. Pasagara parametrikotik, puntu malda ekuazioa. Hemendik askatuko dugu, kendu parentesiak, iken bat berdin, -bat erdi bidere isa, -bat bider erdi bider -bat da plus erdi, bai? Eta pasatzen dugu -bat hau bestaldera, iaskatzeko. Orduan bukaeran daukagu -bat erdi isa, eta batzen bait duzu erdia gehi bat da hiru erdi, bai? Orduan, zuzen honen ekuazio esplizitua da -erdi isa gehi hiru zati bi, bai? Bekoan, hemen askatzen badugu zuzen honetan I, pasatzen dugu bi isa eta -bat bestaldera, aldatzen diogu zeinua, -bi isa eta plus bat, eta gero, lau hau zatituz egingo dugu, bai? Beraz, banatzen dugu esprezio hau, -bi lauren isa gehi bat zati lau, eta ja daukagu, simplifikatzen dugu -bi zati lau dela -bat zati bi, -bat zati bisa gehi laurdena, barkatu, bai? Orduan, hemen ikusten dugu, bi zuzen hauetan, maldak berdinak direla, bai? Maldak berdinak direnez, izan daiteke paraleloa edo bat datozela, malda, hau da, inklinazio berdina dutelako bi zuzen hauek, bai? Orduan, fijatzen gara jatorriko ordenatuan, bai? Nola desberdinak diren, hau da, iardatza puntu desberdinan mosten dutenez, bai? Eta malda berdina dutenez, orduan, bi zuzen hauek paraleloak izango dira, bai? Hau da, ez dute puntu komunik, bai? Ez dira inongo puntutan ebakitzen edo ikutzen, bai? Bera, sistema baterazina izango da. Beste adibide bat hemen, daukagu bi zuzen, kasu honetan eman ditugu
modu implizituan ekuazio hauek, bai? Orduan, beti bezala, askatu beharko zenukete, i, bai? Goikoan adibidez, 3i berdin pasatzen badugu isa eta bi bestaldera, minus bi, minus isa, minus bi, eta gero 3 hau zatituz, bai? Banatzen badezute, espresioa da minus erena isa, ken bi zati 3, bai? Bigarren zuzena ere implizituan eman dugu, beraz, i askatuko dugu, hemendikan, bederatzi i, orduan bestaldera i minus 3 isa eta plus 6 bestaldera minus 6, bederatzi hau bera zatituz, i askatuta geratzen da, banatzen ditugu bi espresio hauek, minus 3 zati bederatzi isa, ken 6 zati bederatzi, simplifikatu behar da beti espresioa, orduan zati 3 egin dezakegu, minus bat zati 3, eta 6 zati 3 da bi, eta bederatzi zati 3 da 3, bai? Beraz, zuzen hau, modu esplizituan garatuko da. Erena isa, ken bi, erena. Kasu honetan, ikusten dugu maldak berdinak direla eta jatorriko ordenatuak ere berdinak direla. Ba malda eta jatorriko ordenatuak berdinak baldin badira, horrezan nahi du, zuzenak bat datozela, da bat bestearen gainean egongo dela. Bai? Beraz, puntu sistema honen soluzioa da infinituak. Hau da, puntu asko ikutzen direlako. Bai? Puntu komunak dira, bi zuzenetan. Beraz, sistema bateragarri indeterminatua daukagu, bai? Eta bukatzeko daukagu ebakitzaileak, bai? Ebakitzaileak noiz dira bi zuzen, zuzenean malda desberdinak direnean. Baldin badaukagu adibidez zuzen hau, bai, hemen zuzen esplizituan emanda dago, orduan malda da bi. Kasu honetan, eman digu espresioa modu jarraituan, bai? Eman dezakete nahi duten moduan, bai? Kasu honetan daukagu modu jarraituan. Orduan, hemendik iaskatzeko bakarrik egin behar dugu biderkaketa gurutzatua, 3 bider isaken 3 berdin bi bider i gehi bat. Parentesiak entzen ditugu, 3 bider isa, 3 isa, 3 bider minus 3 minus bederatzi, bestaldean bi bideri bi i, eta bi bider bat gehi bi. Hemendik iaskatzeko pasatzen dugu bi hau bestaldera, 3 isaken bederatzi minus bi, berdin bi i. Eta orain, bi hau bestaldera zatituz. Hemen egin dugu batuketa minus bederatzi eta minus bi da minus 11, zati bi, bai? Orduan geratzen zaigu, 3 isa ken 11 zati bi. Esan dugun bezala, espresioa banatu behar dugu, i berdin 3 zati bi isa, ken 11 zati bi. Hemen ikusten dugunez, bi zuzen hauen malda desberdina da, hemen da bi eta hemen da 3 zati bi. Gogoratu malda dela isaren aurrean dagoen zenbakia, bai? Desberdinak direnez, zuzenan ebakitzaileak izango dira, bi zuzen hauek. Hau da, puntu komun bat dute. Ebakidura puntua. Baita ere, deitzen da sistema bateragarri determinatua. Bai? Hau da, bi zuzenen kokapen erlatiboei buruz jakin behar dezutena.